Luparen erabilera ondo ulertzeko, lupa eta orri bat erabiliko dugu. Letra bat edo zerbait txikia ondo ikusi nahi dugunean begirantz hurbiltzen dugu, baina desenfokatu egiten da. Aldiz, lupa erabiltzen dugunean argi eta garbi ikus eta irakur dezakegu. Lupa lente konvergente bat da, eta lente honek objektu bat haren tamaina baino handiago batean ikusteko aukera ematen du. Lente konvergentea lupa bezala erabiltzeko objektua lentearen eta fokoaren artean kokatu behar da. Eta honelako irudia eratzen da, birtuala, objektuaren izpiak ez direlako elkartzen, haien izpien luzapenak baizik, handiagoa, irudia objektua baino handiagoa ikusten delako, hau argi eta garbi ikusi daiteke, ezta? Eta zuzena, buruz gora eratzen delako, edo ikusi alduzuenez zuzena delako. Orain azaldutakoa hobeto ulertzeko irudi hau daukazu. Objektua, fokoa eta lentearen artean kokatzen badugu, eratzen den irudia birtuala da, izpien luzapenak elkartzen direlako, handiagoa da, irudia objektua baino handiagoa delako, eta zuzena. Orain, esperimentu bat egingo dugu. Horretarako, lupa, bela bat, eta horma zuri bat erabiliko ditugu. Esperimentuarekin hasteko, lupa hormatik 67 zentimetrora kokatuko dugu, eta lupatik beste 67 zentimetrora bela. Irudi honetan ikus dezakezue. Lehenengo kasuan eratzen den irudia argi eta garbi ikus daiteke, eta 4,50 zentimetro neurtzen ditu, objektua bezala. Bigarren frogapenean, bela lupatik urrunduko dugu, eta kasu honetan 77 zentimetrora kokatuko dugu. Hemen ikusi dezakezue. Bigarren kasu honetan eratzen den irudia estuagoa da eta 3,5 zentimetro neurtzen ditu. Azkenik, hirugarren frogapenean, bela hurbildu egingo dugu, eta kasu honetan 57 zentimetrora kokatuko dugu. Azkenengo kasu honetan, irudia asko zabalagoa eta handiagoa da, eta kasu honetan 5 zentimetro neurtzen ditu. Frogapen guztiak bukatzean, ondorioak eta emaitzak aztertuko ditugu. Lehenengo kasuaren bitartez, esan dezakegu, hormatik lupara eta lupatik objektura dagoen distantzia berdina denean, eratzen den irudia garbia izaten dela. Aldiz, objektua, kasu honetan, bela lupatik urruntzean, eratzen den irudia txikiagoa da, eta hurbiltzean eratzen den irudia handiagoa da. Ondorioz, esan dezakegu, zenbat eta hurbilago egon objektua lentetik, eratzen den irudia handiagoa izango dela. Beraz, lupa erabiltzerakoan, objektua lupara hurbiltzea komeni zaigu. Bukatzeko nire iritzi pertsonala aipatuko dut. Esperimentu honen bitartez, lente honek egin dezakena erakutsi nahi izan dut. Aurretik, ez nekien luparekin honelako zerbait egin ziteke. Baina, egunero gauza berriak ikasten dira. Asko gustatu izan zait proba hau egitea, erraza eta interesgarria izan delako.